Arratsaldeon denori eta eskerrik asko Euskaltzaindiari gaurko gonbidapen egiteagatik. Arantzasun ere oso gustora egon ginen eta gaur ere oso gustora egon gara. Ni saiatuko naiz gaurko hitzaldi honetan batez ere hizkuntza teknologiek eta adimen artifizialak, zenolako erronkak, zenolako mehatxuak, zenolako aukerak ekar ditzaketen aztertzen eta gogoetarako puntu batzuk jartzen. Baina lehendabizi, Ainoak ere egin duen bezala, diagnostiko bat, edo orain arte egin dugunaren ibilbide bat ere azaldu nahi nuke, ez? Elhuyar, 1972an jaio zen, zientzia eta euskara uztartzeko, eta beti izan dugu kezka bat, eta euskara eremu aurreratu eta abanguardiara eramateko lan etengabe hori egitea, ezta? Eta hori izan da gure etengabeko lana jaio ginenetik, eta hizkuntza teknologien esparrua izan da 2011tik ona hartu duen, indarra handiz hartu duen eremu bat. Euskararentzat hizkuntza baliabideak eta tresnak garatzen hasi ginen, eta une honetan esan daiteke baldintza egokiak ditugula euskaratik teknologia eremu aurreratuenetara eramateko. Bozgorailu adimentsuetara eramateko, ibilgailu elektrikoetara eramateko, edo nola ez, fabrikazio aurreratuko tresnetara eramateko. Esan nahi dudana da, bere garaian, lanean hasi ginenean, bai Uzeirekin, bai Isarekin, bere garaian egin genunagatik, garatu genituen tresnengatik, garatu genituen hizkuntza baliabidengatik, korpusengatik, hiztegiengatik, orain abagune egoki batean gaudela, euskara eremu aurreratuenetara eramateko. Baina inguru latz baten aurren ere bagaude. Islandiako gobernuak kezka handiz bizi du adibidez, naiz eta estatu hizkuntza bat izan, eta bere estatu batek duen indar juridiko bat izan, kale erabilera asko jetxi delako gazten artean, ez? Eta zergatik jetxi da batez ere, ingurune digitalean ingelesa delako nagusi, eta ingelesak Islandiera ordezkatzen ari duelako. Eta ingurune digitalean eraman den aldaketa hori, kale erabilerara, kalera eta etxetara zabaltzen ari da. Orain dela urtebete, Europako Parlamentuak txosten bat onartu zuen, onarpen handiarekin, eta txosten horretan, orduzu atzean, esaten da, hizkuntzen arteko arrakala digitala geroz eta handiagoa dela. Hau da, Europako Parlamentuak ere oso kezkatuta dago bere estatu hizkuntzen eta beste hizkuntzen arteko arrakala handitzen ari delako eta ingelesa jaun eta jabe delako momentu honetan. Ez da kasualidadea, Espainiako gobernuak hizkuntza teknologien plan bat martxan jarri izana, Frantziako gobernuak ere kezkatuta egotea eta adimen artifizialaren inguruko plan bat jarri izana, eta Islandiako gobernuak ere ia 4 milioi euroko inbertsio bat egin nahi izana hizkuntza teknologiak garatzeko. Baina, instituzioak eta erakunde publikoak ere planak eta baliabideak jarri behar dituzten arren, guk ere gure lanak egin behar ditugu eta orain arte jardun dugun ibilbide horretan, teknologiak eta teknologian aurrerapenak ekartzen dizkigun onura guztiak baliatzen. Eta esan dut, une egokian gaudela, bere garaian egin genuen lanagatik eta azken urtetan egin dugun lanagatik abagune egokian egon gaitezkela, eta adibide bat jarriko dizuet itzulpen automatikoan azkeneko urteotan egin dugun bilakararen adierazle bezala. Hemen esaldi baduzue markatuta, los profesores de secundaria ya informan de que los alumnos de 15 años mantienen conversaciones de recreo enteras en inglés. Orain dela, ez dakit, izango nuke 10 urte edo inguru, matxinek erregletan oinarritutako itzultzei automatikoak honela itzultzen zuen. Irakasle bigarren mailako jadanik informatzen dute 15 urtez ikasle olgetaren osoak elkarrizketak mantentzen dituztela ingelesez. Goratu,
Los profesores de secundaria ya informan de que los alumnos de 15 años mantienen conversaciones de recreo enteras en inglés. Gero ondoren, sistema estatistikoak etorri ziren, bai? Estatistikan oinarritutako itzultze automatikoak. Eta honela egiten zuen. Jakinarazi dute da bigarren hezkuntzako irakasleek ikasleak 15 urte ingelesez hitz osoak dira. Eta orain etorria belaunaldi berria, sare neuronaletan oinarritutakoa, adimen artifizialak eta ikasketa sakonak hizkuntza teknologietan aurrerapen handia ekarri dituzte, eta momentu honetan Isak eta Luiarren itzultze automatikoak emaitza hauek ematen ditu. Bigarren hezkuntzako irakasleek jakinarazi dute 15 urteko ikasleek jolas elkarrizketa osoak izaten dituztela ingelesez. Aldaketa nabarmena da. Osa gaizkin dudala, ez? Bueno, alde honetatik, bai, sare neuraletan eta itzulpen automatikoan eman den garapenak garrantzitsua da beste hizkuntza txikietan ere babestea eta beste hizkuntzen esku ere jartzea egin dugun lana, ez? Eta hortan bi proiektu martxan jarri ditugu, batetik Digital Language Diversity Project, lehen agian Benasetek kontatuko zuena, edo bestela Interreg Poctefa Europako proiektuan dugun Linguatek proiektua, ezta? Bertan, Euskararentzat egin diren garapen teknologikoak bai aragoiarentzat eta bai okzitanoarentzat eskuragarri eta transferitzea da egitasmo horien helburua. Eta hori da, azken finean euskerak ere ekarri dizkigun onura teknologikoak beste hizkuntzentzat ere izatea onuragarri eta langintza horretan gabiltza azkeneko urteotan. Adibidez, euskararen eta okzitenaren artean hainbat baliabide eta hainbat tresna garatu ditugu azken urteotan. Gogoetarako, hemendik aurrera ze aukera edo ze eszenatoki ekarriko dizkigu adimen artifizialak eta ikasketa sakonak euskararen eremuan. Eta hemen, labur bildu nahi ditut, hainbat puntu uste dut garrantzitsuak izan ditezkenak. Alde batetik, internet euskararen erabileraren behatoki gisa indartuz joan daiteke, joango da, eta euskara nola erabiltzen den eta zenbat erabiltzen den xeago jakiteko ezinbesteko tresna izango du. Geroz eta eduki gehiago da interneten, hori monitorizatzea ezinbestekoa izango zaigu. Beste alde batetik, adimen artifizialak neurona sare neuronalen eta ikasketa automatikoaren bidez, aukera teknologiko berriak ekarri ditzake eta teknologiak hobetuz joango dira. Beste eszenatoki bat, datu errealetan oinarrituta ikasten dute hizkuntza teknologiek. Ikasketa automatikoaren bidez, beraz, erabiltzen den euskera edo datuetan txertatzen dena edatzen edo estandarrago egiten joan daiteke. Hau da, makinetan, datu baseetan txertatzen dugun, euskera txertatzen ditugun datuak gero isla izango dute. Eta teknologien bidez, erabilera hori handituz joango denez, sistema horietan sartzen ditugun datuen araberakoa izango da erabilera. Hortaz, datu horien kalitateak baltzintzatuko du geroz eta gehiago zenolako euskera erabilko den ingurune digitalean. Eta horren jarraipena egitea eta datu sartzen ditugun korpusen kalitatea neurtzea eta korpusen zaintzea ezinbestekoa izango da. Bestalde batetik, interneten idazten duten kazetariek eta eduki sortzaileek testuen erredakzioa geroz eta gehiago bilatzailetara mugatzen dute, hau da makinetara. Ez diote hainbeste begiratzen erabiltzaileari baizik eta bilatzailetan nola txertatuko den. Horrek ere hizkuntzan ere aldaketak ekarriko ditu. Eta korporazio teknologiko handien eragina ere handitu daiteke. Beraiek aplikatzen duten hizkuntza eredua edatuz joango delako. Hau da, Googleek edo Amazonek. Googleek bere itzultzaile automatikoan euskeran berak sartzen dituen datuen arabera emango ditu emaitzak.
eta Googleen sistema asko erabiltzen baldin bada, bere datuak zabaltzen eta edatzen joango dira. Eta berdin pasa daiteke Amazon Echorekin, hizkuntzaren errekonozionamenduan edo beste hainbat gailurekin. Adibide bezala jarriko dizuet modela itzultzaile automatikoak nola itzultzen duen, ezta? Gaztelaniazko itzulpen hau, la solicitud de subvención ha sido denegada. Euskeraz itzultzen du, diru laguntza eskaera ukatu eginda. Diru laguntza marrarekin jarri du, baina Euskaltzaindiaren hiztegiak dio diru laguntza marrarik gabe dela. Hortaz, sistema hauetan datuak ez baditugu hasieratik aldatzen edo gero zuzentzen, nahiz eta Euskaltzaindiak esan diru laguntza marrarik gabe dela, jendeak masiboki erabiltzen baldin baditu, diru laguntza marrarekin agertuko da. Eta gero, masibokin erabiltzen denez, sistema horiek datuetan eta interneteko baliabideetan oinarritzen direnez, datu horiekin elikatuko dira. Orduan oso izaila izango da momentu batean horri buelta ematea. Gauza bera, hizkuntza ez sexistarekin. Zalantzarik baduzu, deitu iezaiozu erizainari. Itzultzen du gaztelania, si tienes alguna duda, llame a la enfermera, el enfermero. Biak izan daitezke. Horrelako, hau da, algoritmoak ez dira neutroak. Algoritmoek pertsonek egiten dituzte, eta kontutan izan behar ditugu, aplikatzen ditugun teknologiak izan ditzaketen ondorio sozial eta linguistikoak. Ez da gu bakarrik ez gaude kontu honekin kezkatuta, bakizu orain dela 6 hilabete ospatu da Espainolaren kongresua Argentinan, eta Fundeuko presidenteak esaten zuen, Google dedica más recursos a la lengua que la RAE, el Cervantes y Fundeu juntos. Espainolaretik ere oso kezkatuta daude. Telefonikako lehendakariak esaten zuen, José María Álvarez Payete pidió un sillón en la RAE para la inteligencia artificial. Oda, inteligencia artificial ere aurki bat eskatu zion. Kezka gehiago. Dado el crecimiento vertiginoso de los programas de reconocimiento de voz, en el futuro podríamos tener niños con acento Alexa o con acento Siri. Eta begira zertzuen El Paisen editorial batek. El Paisek. Españolas ari dira, ¿Hablan los robots correctamente español? ¿Existe alguna vigilancia para conservar la unidad de esta lengua en las interfaces de voz, cuyo uso se generalizará cada vez más en la llamada Internet de las cosas? ¿Se han establecido mecanismos que reaccionen ante el riesgo de que los algoritmos viralicen errores que podrían llegar a consolidarse con el tiempo? ¿Cómo se puede contribuir a que las máquinas no empobrezcan la riqueza de un idioma que se habla con matices diferentes en distintos lugares? Son muchas las cuestiones que están sobre la mesa en un entorno donde resulta demasiado frecuente llegar tarde o fracasar por falta de recursos. Espainolarekin duten kezka euskararekin ere, bestekoa edo gehiago izan dezakegula uste dut. Bukatzen joateko, aipatutako eszenatoki zenolako aukerak, zenolako proiektuak plantatu daitezke, aurrera begira, hemen ideia batzuk. Hizketaren ezagutzaren bidez, ikusentzunezko edukiak transkribatu eta ahozko erabileraren azterketak egin ditzakegu. Euskararen erabileraren neurketa fintzeko testu masa handien tratamendu automatikoa eta adimenduna egin dezakegu. Web korpusen sailkatze automatikoa egin dezakegu. Itzulpen automatiko neuronalarekin euskara beste hizkuntzekin lotu dezakegu, ez bakarrik espainerarekin, frantsesa, ingelesa eta beste hainbat hizkuntza. Neurona sareak eta ikasketa automatikoa zuzentzaileetan txertatu dezakegu, estilo eta gramatika akatsak zuzentzeko, euskararen erabilera inklusiboagoa bultzatu dezakegu, hizkuntza baliabideak eta tresnak egokitzeko. Esparru guztietan lan egin dezakegu. Amaitzeko hiru proposamen orokor nolabait hizkuntza teknologiek eta adimen artifizialak ekartzen dizkigun abagune eta erronka hauei erantzuteko lagundu dezaketenak.
Eta alde batetik, ingurune digitalean euskararen erabilera neurtu, monitorizatu eta aztertu beharra dago. Internet, korpus gisa intentsiboki ustiatzea teknologiak eta baliabideak hobetuz. Hau da, internet, ingurune digitala, monitorizatu eta horren jarraipen berehalakoa egitea. Bestetik, hizkuntza teknologien eta adimen artifizialaren inguruan berariazko plan bat garatzea Eusko Jaurlaritzak. Beste hainbat herrialdetan eta estatuetan bideari jarraikiz. Badakit, urratsak ematen ari direla eta laster agian izango ditugula berri honak. Baina beste estatuetan egiten ari den eta beste hizkuntza batzuk egiten ari dena euskararekin ere egin beharko genuke. Eta amaitzeko, Euskal Herriko ikerketa zentroak, hizkuntzen industria eta Euskaltzaindia bezalako erakundeak indartu behar dira teknologiaren eta datu linguistikoen garapenean ez jabetzan subiranoak o subiranoagoak izan gaitezen. Hizkuntza batentza bere garapen teknologikoa giltzarria balin bada, datuak gaur egungo petrolio balin badira, beharrezkoa da datu horiek, datu linguistiko horiek, informazio guzti hori hemen egotea. Eta hemen izatea jabeak, teknologiaren jabeak. Eta horretarako nik uste dut kanpora begira jartzen garela askotan, baina hemen baditugula entidade eta ikerketa zentro indartsuak. Azkeneko urtetan erakutsi dugu gure ahalmena eta gaitasuna zein den, eta epeluzeko begiradarekin nik uste bertako ikerketa zentro eta entidateak bultzatzea oso garrantzitsua izango litzatekela. Eta bukatzen da nire hitzaldia, eta eskerrik asko.